erori dira etxaiak, berriro ez dietitzeko, itzali dira bukatu, kandela betxa bezala. Ez oroitu iraganean gertatu ez gogoratu antzinako ez. Begira, dena berri egitera noa, hasia da sortzen. Ez abiozue antzematen, bidea irekiko dut basamortuan, ibaiak landare horrean. Basatizkien txakar eta postrukek goretxiko naute. Ura emango baitut basamortuan, ibaiak zorraziko landare horrean. Neure herriari, neure aukeratuari, edaten emateko. Eta neuretzat eratu dudan herriak, nire gorezpena iragarriko du. Jaunak esana. Nire ustez ez du ezer Deus ere balio, Kristo Jesus nire jauna, ezautzearen neurrigabeko ondasunaren aldean. Kristogatik dena galdu nuen, eta dena zaboraren pareko jotzen dut. Ura irabaztearen eta arekin bat egindak bizitzearen. Ez naiz neurez salbatzen, legea betetzeagatik ageria. Kristogan sinisteagatik baizik. Jainkoak sinismenaren bidez salbatzen nauelako alegia. Kristo ezagutu nahi dut, haren piztueran indarra neuregan sumatu, eta haren beteetan partaide izan nahi dut, haren antzeko bihurtu eriotzan. Horrela, hilako piztueran ere, parte izango dudan itxaropenez. Ez dut esan nahi hori lortuko dudanik, edota helmugara iritsi naizenik. Baina lehian jarraitzen dut, eta ea eskuratzen dudan, Kristo Jesusek ni neu eskuratu ninduen bezala. Senideok, ez dut uste dagoeneko eskuratua dudanik, baina atzean gelditu denaz ahazturik, aurrera jotzen dut eta helbururantz lehiatzen naiz. Saria iristeko. Horretara deitzen baitik jainkoa goitik Kristo Jesusen bitartez. Jaunak izana. Jauna zuekin. Jesu Kristoen evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Lazaroren bi arrebek albiste hau bidali zioten Jesusi. Jauna, zure adiskidea gaixorik dago. Jesusek hori aditzean esan zuen, gaitza hau ez da hiltzeko gaitza, jainkoaren eitza azaltzeko baizik. Gaitzonen bidez, jainkoaren semearen eitza azal dadin. Jesusek oso adiskide zituen Marta, honen aizpa eta Lazaro. Hau gaixorik zegoela jakinda ere, zegoen lekuan gelditu zen Jesus beste bi egunez. Ondoren, esan zien ikaslei, goazen berriz ere Judeara. Jesus iritsi zenean, jadanik 4 egun zeraman Lazarok hilobian.
Marta, Jesus zetorrela entzun orduko, bidera atera zitzaion. Maria berriz, etxean gelditu zen. Martak esan zion Jesusi, jauna, hemen izan bazina, gure anaia etzen hilko. Hala ere, badakit eskatuko diozun guztia emango dizula jainkoak. Jesusek erantzun zion, piztuko da zure anaia. Eta Martak badakit piztuko dela azken egunean, hildakoen piztuerakoan. Jesusek esan zion orduan, ni naiz piztuera eta bizia, nigan sinisten duena, hilik ere biziko da. Eta bizi dena, nigan sinisten badu, ez da betiko hilko. Sinisten alduzu hori, Martak erantzun zion, bai jauna, sinisten dut zu Mesias zarela, jainkoaren semea mundura etortzeko bazena. Maria eta harekin etorritako juduak negarrez ikusirik, barruak zirrara egin zion Jesusi, eta zeharo ukiturik galdetu zuen. Non ipini duzuen? Erantzun zioten, jauna, zatoz eta ikusi. Jesusek negarrari eman zion. Han zeuden juduek esan zuten, begira zein maitea zuen. Baina haietako batzuek esan zuten, itsuari begiak ireki zizkion honek, ez altzezakeen hau hiltzea galerazi. Jesus ostera ere, ukiturik, hilobira hurbildu zen, aitzulo bat zen, arlauzaz estalia. Jesusek esan zuen, kendu arlauza. Hildakoaren arreba, Martak esan zion, jauna, kiratsa botako du, 4 egun baditu eta. Jesusek erantzun zion, ez aldizuet esan, sinesten baduzu, jainkoaren aintza ikusi duzula. Kendu zuten bada, harria. Jesusek begiak zerurantz jasorik esan zuen, aita, eskerrak zuri entzun didazulako. Nik badakit beti entzuten didazula, baita inguruan dudan jendeagatik diot, zu biali dauzula sinets dezaten. Hau esan da, oihu egin zuen ozenki, Lazaro, zatoz kanpora, eta hildakoa atera egin zen. Esku oinak oial zerrendak zaroturik, eta aurpegia zapiz estalirik zituen. Jesusek esan zien, aska ezazuen eta utzi joaten. Maria ikustera joandako judu asko, Jesusek egine ikustean, harengan sinetsi zuten. Jaunak esana. Garizumako 5. igandean daude, igandean ospatuz. Hain zuzen ere, Garizumako azken txampari ekinez. Eta Garizuma halako ibilbidea bezala ikusten dugu. Paskorako bidera, edo paskoa duen helburu duena. Eta gaur entzun dugu Lazaroren piztuera. Joan evangelistak, bere evangelioan, Jesusen 7 mirari bakarra aipatzen ditu. Beste evangelistek gehiago aipatzen dituzte. Joanek 7 bakarra. Seguru asko 7 zenbakiak liburu santuetan badu alako esan nahi berezia, simbolikoa, osotasuna adierazten duena. Eta seguru asko propio aukeratutako kopurua da hori. Eta hasten da, xumeenetatik haundienetaraino. Agertzen den lehenengoa dugu, Jesusek ura ardo bilakatu zuenekoa, Kanaango eztaietan. Eta hau dugu agertzen zaigun azkenetakoa, bere adiskide Lazaro piztu zuenekoa. Ezake, mirari haundiena, edo haundienetakoa hause dugu hain zuzen ere. Baina, gaurko evangelioetan, Jesusen jainkotasuna aparte, hildakoan piztutzeak jainkotasuna adierazten baitu, baina kasi gehiago agertu zaigu bere gizatasuna. Agertu zaigu nola Jesusek adiskide onak zituen, eta hauek
Maria, Marta eta Lazaro bere adiskide onak ziren, behin baino gehiagotan agertzen dira ebangelioetan. Eta agertzen zaigu Jesusek negar egin zuela. Eta ez zuen negar egin bere adiskidea hilda ikusita desesperazioa sentitu zuelako. Edo bere falta somatzen zuelako ere izan du. Negar egin zuen bere beste adiskideak Marta eta Maria negarrez ikusi zituelako. Eta bi haiek negarrez ikusita Jesus kupitu egin zen eta negarrari egin zion. Honekin Jesusek erakusten digu adiskidetasuna ze gauza handia den eta baita ere ze importantea den besteen tokian jartzen saiatzea. Norbait sufritzen ari denarik, berarengandik gertu egoten saiatzea eta nola bake berarekin sentimendu horiek konpartitzen saiatzea. Horregatik, eta nik esango duke gure herrietan ohitura edarri badegula, norbait hiltzen denarik, gertutasuna, presentzia, nola bake agertzeak izugarri balio du. Gaurkoan, esan genezake, Garizumako ibilbide honetan lontxita gure segidea despeditzea tokatu zaigu. Aurrea hartu eta lehenago abiatu da Moiseren itxaropena Paskoa. Garizuman segitzen dugu bitartean gure itxaropena da lontxita gure segidea Paskoan egongo dela. Mundu hontan fedearen bidez eta fede sakoneko emakumea izan du da. Ezagutu duen Jesusekin, bere adiskidearekin, hoxe baitegu guk beti gure helburu Jesusen adiskide izatea, orain han egongo dela, hoxe da guk espero duguna. Jesus errukitsua dela, hoxe txikitatik ikasten dugu kristau guztiok, baina erruki hori, maitasun hori, zenbaterainokoa den, gure giza gaitasunarekin ez dezakegu erabat ulertu. Beti, tokatzen zailari, orain lontxitaren izena berarekin egotea, ohartuko gera, guk gure giza gaitasunarekin imaginatu genezakena, baino askoz ere handiagoak direla bere maitasuna eta errukia. Lontxita hemen bere etxean dago, Eliza guztion etxea da, denon etxea, Jainkoaren etxea eta denon etxea, baina egia da, batzuk etxe hori igual gillo sentitu dezakegula, edo gehiagotan eta lontxita hemen erabat egondu da. Gauza izan duten arte, emakume aktiboa, eta bai familie, bai etxeen, bilarrin, baita parrokian ere. Beti parte hartu izan du, gauza izan den arte. Oso denbora gutxian, esan bezake, joan zaigula, tokatu zait, bi aldiz, eratekin egotea egun hauetan, Eba Josema zegoan, baina bere fede horri, txikitan jasotako fede horri, eutsi dio azken nasikante. Gaurkoan bere aldearen uzaten, konfiantza handiz, itxaropen handiz, despeditzea beti tristea da eta beti pena sentia gaztatigu despeditzeak. Baina itxaropen ez egin behar dugu sinistunok. Jakinda gure jaunonak, gure hartzailonak, lontxita gure segidea goiko zegoan hartuko duela. Eta berak handik gure alde egiten segituko duela.
batzuk kontutan edukitzen ari dira gaurko bezalabetan. Alde batetik, Juan Amari Maiza bere heriotzaren lehenengo urtekoenean, baita ere Xanti Larraz bere 9 ospatzen ari dira honetan. Orain berri, garran ibilden Manikanoen eta Xante Otermin baita ere gogoan hartzen dugu. Eta haiekin batera ere, Kontxi Azuri, Jose Luis Barberia, Carmen Baraiba, Andres eta Fermin Zestau, Ainhoa Zubiriaga, denak lotxitarekin batean, zeruan egon ez dezen eskatzen dut.
Kyrie eleison, gure aita,